Aburren lehiaketaren 21. edizio honetako sari banaketara. Bienvenidos y bienvenidas. Ongi etorriak izan zaitezte, Donostia Zinemaldian zinema ikaslentzat egiten den film laburren nazioarteko lehiaketaren nesteko 21 edizioaren sari banaketara. The International Short Film Competition of the San Sebastian Film Festival. We hope these 5 days have been... Espero dugu, 5 egun hauek emankorrak eta aberatsak izango zirela zuentzat. Oso film interesgarriak ikusi ditugu, masterclass erakargarrietan egon gara, elkarrezketak izan ditugu eta festak ere bai, noski. Sariekin hasi aurretik, edo irabazlea zein den esan aurretik, eskatuko dut igotzeko Maialen Beloki Donostiako Zinemaldiko zuzendari ordeari eta Lur Olaizolari eta Bakalerako ikusentzuneko programaren koordinatzaileari. Gabon, buenas tardes. Gabon. Urtero topagun hau gero eta garrantzitsuagoa da Donostia Zinemaldiarentzat eta Tabakalera kultura garaikideren nazioarteko zentroantzat. Zinemaldia konpromiso handia du talentu berriekin eta hau da gure sailik preziatuena. Denok adierazi nahi dugu zuekiko dugun konpromisoa. Zinemaren gaur egungo eta etorkizuneko talentuak baitzarete. Esperientzia hau zuentzat ere interesgarria izango zela espero dugu eta Donostiako Zinemaldira itzuliko zaretela ere bai. Etorkizunean zuen proiektuekin. Zinemaldia talentu aztekin konprometituta dago eta ziur gaude etorkizunean ikusiko zaituztegula bai Zinemaldian eta baita Bakaleran ere. So let's move on. Segi dezagun aurrera, Nest saria 10.000 euro dira zuzendari irabazlearentzat. Etor daitezela mesedez epaimaiko kideak. So, Lisa Niederschuh, Julian Egger, Lisa Lamoriz, Kingwa Liu, mesedez hasi etortzen, Ana Martínez Juez, Aulona Selmani, Aitziber Olaskoaga, Daniel Peñaranda Restrepo, Carlos Andrés Hurtado, André Di Franco, Gustavo Mann, Mariana Safón eta Nicolás Mamatsasvili. and the president of the next Eta Nest sariaren epaimaiaren presidente aurten, Andrés Ditella. Eskerrik asko, ingelesez hitz egingo dut, beraz espero dut, ulertuko duzuela esan behar dudana. Zerbait esan nahi dut saria iragarri aurretik. Nest saria oroar, Nest sariak islatu edo programak islatu egiten du aniztasun asko, bizi aniztasun handiak, historia kontatzeko estrategiak eta baita ere ikuspuntu zinematografiko anitzak. Beraz, ahots artistiko potenteak ditugu, hainbat hizkuntzetan hitz egiten dutenak, eta segurtasun harrigarriarekin. Beraz, oso ondo antolatutako programa da eta bidaia inspiratzaile batera eraman gaitu. Eta zerbait utzi du gugan, ziur nago denbora barko dugula gure ganatzeko. Erabaki hartzea epaimaiarentzat beraz nahiko zaila izan da. Kontutan hartuz sari pesatzen genuela, film batek baino gehiago merezi zuela saria. Eta erantzi nahi nuke ni epaimai askotan egon naizela eta hau izan da sentiberatasun handiena izan duna, zintzoena, benetakoena eta agenda eskuturik gabe. Eskerrik asko neskamutilak zuen lanagatik. Eta beraz, epaimaiak egin du aipamen berezi bat. Eta hautxe da. Eta saria ematen zaio satiritikoki ordenari eta egiturari men egiteko gizakiok dugun borondateak ezairikutzen dugun film bati. Aiamaz, Benjamin Guge.
Thank you very much. Eskerrik asko. For getting my Eskerrik asko Donostiako Zinemaldiaren nire filmak hartzeagatik, eskerrik asko epaimahaiari, eskerrik asko sunkituta nago, sariagatik, esperientzia handia izan da niretzat, eta eskerrik asko jende guztiari ikusi duten guztioi, eta benetan unkituta nago, eskerrik asko. Images can sometimes Irudiak show us batzuetan things erakusten that dizkigute cannot be gauza seen. batzuk ikusi ezin direnak. Through a courageous Eta treatment beraz, of a personal story, istorio pertsona baten ausardiaren bitartez, eramaten gaituzte bide intima batetik, eta esane politikoa duena. Horregatik, guk saria ematen diogu film honenari, Montaña Azuli, Sofía Salinas eta Juan David Borges. Adelante, vamos. Juan, Sofía. Some words, guys. Hitz batzuk mesedez lagunak. Thank you to San Sebastian. Eskerrik asko Donostia Zinemaldiari, eskerrik asko baita ere zuei guztioi, lagunak, egia esan, ez dakit zer esan. Unbelievable. Eta sinestezina delako, I don't know. Everybody's just expecting. bueno, uste du mundu guztiak espero duela zerbait benetan unkegarria esango dudala, baina eske ezinezkoa zait egia esan. Thank you a lot. Baina bai, eskerrik asko benetan eskerrak. Perdón, es que no sé cómo Barkatu ez dakit nola erantzun, beraz barrealdi bat eman dit, eta, bueno, estos días egun hauek benetan oso ederrak izan dira, eta jende oso zoragarria ezagutu dut, eta film oso ederrak ikusi ditut unkitu nautenak izugarri. Eta gero, no puedo hablar. ezin dut hitz egin egia esain, orain unkituta nago. Baina eskerrik asko zuen zinema eta zuen mundua partekatzeagatik zinemaren bitartez. Eta eskerra gainera honengatik, sari honengatik. Eskerrik asko epaimahaiari, La verdad no. egia esan, ez dakit oso ondo ulertzen zer ari den gertatzen, baina eskerrik asko Donostiari, gonbidatu gaituztelako. Eta ja, bueno, bai, listo. Let's take a picture. Let's take a group picture. Orain talde argazki bat hartuko dugu. Bai. Argazkilariaren aginduak jarraituko dugu eta argazki bat aterako dugu, talde argazki bat aterako dugu. Sofía, no te escondas. Sofía, no te escondas. No os escondáis.
Congratulations. Zorionak irabazlei. It was a pleasure to meet Eta atsegin handia izan da zuek ezagutzea, mila esker etortzeagatik eta 9 jarraituko dugu da badaban.